Gaur hemen Biarritzen elkartu gera, Etxepare Euskal Institutuak eta Malenden Bade Biarritzek elkarrekin prestatu dugun egitasmo bat aurkezteko, Zote Bask izenekoa, eta zeinaren helburu nagusia da euskal dantza eta euskal dantza garaikidea frankofonean erakustea. On débute un chouette partenariat avec l'Institut Etxepare et on est fiers de ça. Et on est là pour un saut de basque vers l'avenir. Sur plusieurs années, on va présenter les compagnies de danse du Pays Basque. Frantziako Zentro Koreografiko Nazional bat mugatik hain gertu edukitzea aukera bikaina da. Euskal Herriko dantzarientzat, sortzailentzat, koreografoentzat eta konpainientzat. Y creo que siempre es importante para el sector estar en contacto y en diálogo con otros agentes, porque al final eso es lo que nos ayuda a llegar a más lugares. E incluso que aprendamos los unos de los otros para sostener mejor el tejido para el sector. Gainera, Maitalia bezalako erakusleio batek ahalbideratzen digu ipar zein hego Euskal Herriko konpainia, sortzaile eta egiturek marka bateratu baten baitan gure burua aldarrikatzeko.